Egun batean, Paul maisuaren gelan, Paul gizakiaren historia azaltzen ari zen bere ikasleei. Hasiera batean, gizakia nomada zela kontatu zien. Ez zirela toki finko batean bizi, janari bila izean ibiltzen zirelako toki batetik bestera. Eta janaria bukatzen zenean, beste toki batera joan behar izaten zutela. Nekazaritza eta abeltzaintzaren asmakizunak oso garrantzitsuak izan zirela saldu zien. Lurra eta animaliak zaintzen ikasi zutenean, gizakiak betirako janaria lortu izan zuen, bizikalitate hobeagoa eta gainera toki finko batean bizi ziren. Azken batez, bizimodu errazagoa zeramaten. Horrela, lehenengo herria eta hiria sortu ziren. Denak oso erne eta pozik entzuten ari zirela gizakiaren historia, nahiak eskua altxatu zuen. Baina jasan, eta horien garrantzitsu izan bazen eta gizakiaren bizimodu kalitatea horren uste urtua zen, maisu nomada berriro zergatik gara. Paul maisua hitzik gabe gelditu zen. Nahian eskatia argia zen, bere etxea ezagutzen zuen, baita bere gurasoak, eta seguru zegoen beraiek nomadak ez zirela. Zer esan nahikote zuen? Denak nomadak bihurtu gara. Beste egunean, herriko kanpoaldean zuhaitzak muzten ari ziren. Orain dela gutxi, arrantzale batek gero eta arrantzikiagoak arrantzatzen zutela kontatu zidan. Danakin berdina gertatzen zen. Baso bat bukatzen zenean, beste batera joan. Arraina bukatzen zirenean lekuz aldatzen ziren. Hori zen nomadak egite zutena, ez? Maisua pentsako helburuarekin baieztatu zuen. Egia esan da, nahiak arrazoia zuen. Gizakia gauza asko lortzerako orduan berriro nomadak izaten amaitu zuten. Azer nolako atzerapena. Lurra zaindu ordez eta etorkizunerako bere baliabideen ustiapen egokia egin beharrean, baliabideen erabilpen desegokia egin eta orduan bagoaz. Arratsalde guztia hitz egiten egon ziren, zer egin behar luketen, zein zibilizatuak ziren erakusteko. Hurrengo egunean, denak kamiseta berde bat jantzita ikastolan agertu ziren. Kamiseta bakoitzak izkriba zuen, eta denak elkar ondoan jarri zirenean mezu bat irakurri zitekeen. Gu ez gara nomadak. Handik aurrera mundu guztiari nomadak nola ez izaten saiatu ziren. Baina zer egin, nola lortuko dugu? Jendea sentsibilizatuz natura zaintzaren garrantziaz. Berxiklatu. Berrerabili. Garraio publikoak erabili. Kontsumo jasangarria bultzatuz kutsadura gutxituko da eta aldaketa klimatikoa arinduko dugu. Animaliak babestu. Mundu hobeagoa egin dezagun natura errespetatuz. Eta horrela, bere herri txiki hartatik, ume haiek nomadak berriro ez izaten lortu zuten. Eta denei erakutsi zien, orain dela milaka urte, historia aurreko gizakiak egin zuten bezala.